Hasiera baten eskatzen zuten, sei urterako kondena. Segin ibili omen nintzela, horixe zen ziotena. Zenbat buelta egin ditugun, errepidetan barrena. Baina gaurkoan unkitutata, zoriontsu nago dena. Azkenerako bukatu baita, hasi beharretzuena. Ai, Sebastian, barkatu, ea ez den traba, baina nik uste duzu bat arrazara. Eta orain nahiko oker zaude behar bada, zuk ez duzu probatu emengo jihada. Gaur artenik ez nuen ezagun naparrik, ez berdinak erala ez da esan beharrik. Egunez ez aldauka jendeak indarrik, hemen martxa baitago gauean bakarrik. Musu bat miren sei bihotzei, ni animatzea gatik, ta noski zuri ere ainara, ainongi aurkeztea gatik. Naizta egia den dena ez berdin, ikusten dela hemendik. Saio polita tagian motza izan dela uste dut nik, ta orain goazen gaur jaia hasi, baino ez da egin oraindik. Orain dela urte batzuk hemen kontuak beltzak, atzo berso desafio lagunduzun jendetzak. Gaur bigarren jaialdia zuentzat da guretzat, barainain segi ezazu astintzen bide ertzak. Arnasgune bat izaten Iruñerriaren zat, arnasgune bat izaten Iruñerriaren zat. De una vez, bajo el año, que me